Kopletan esaten danez, Durangon bazkalduta mainari jengora, aldatza undize dago San Antoniora. Aldatza gora bera, eundasak izan dira goizean, eguraldion alagun, urkiolaraino igondabenak. Batzuk hortuko produktuak erosteko. Siempre nos gusta comprar cuando venimos a mercados de estos. Sí, sí nos gusta. Porque sabemos que son productos locales y nos gusta comprar. Beste batzuk etxeko honen azaltzeko. Zeuk egiten duzu gaztaien? Bai, gaur ardizien ez niaz. Zenbat gaztaien erretartzen duzu salakoetara? Idei bestauket. Idei bestauket ze karten dut aurtengue eta karten dut igeskue. Nik ondo saltzen dut. Bai, ni ja urte askotan bebanator, da asko saltzen dut. Baina siniz du nugari, orduro ospatzen dago zan mesatara joateko. Bueno, hoxe, gautzi zuen guri gurazu baite, ni noi galtzen, hoxuri. Zegur oso, zegur zaino nahi zen nahi, baina ni noi galtzen. Izan be, gaurko eguna erlijino tradizioagaz lotutakoa da. Ba, nik uste dut amairugarren gizalditi datorla, antzinakua da. Lehenengo San Anton izan zen hemengo zaindari, eta ero amairugarren gizaldian edo agertu izan San Antonio ona Urkiolara, eta ordutik ona gaurko egunez euskaldunak alkartzen ziren, eta alkartzen gara Urkiolan. Eta zelan nez, oikoa danez, askok, mutil laguna edo neska laguna eskatu dabe harriari bueltak emoten. Eguerdiko amabietan gotzaina buru izan dauan mesatan be, jente ugari egonda. Datorren domekan, errepetezino eguna.